daukagulako aurrera segitzeko, gure herria, gure kultura eta aurrera. Ni etorri nahi zona, bozkatzera, Espainiako politikekin da politikoekin, Espainiako politikoekin ez nagoela adoz, ez nago konforme. Aldaketa da hori. Damintzako hobetzeko da. Gauza bat daukagu azpimarratzeko Bildutik, eta da gaur hainbat eta hainbat herrietan ariketa demokratiko bat egingo da. Normaltasun guztiarekin, baketsuki, jendeak badu konbokatoria bat gaur, bere etorkizunari buruz bere iritzia emateko, eta nik uste dut honek pedagogia nahikoa egiten du, eta egiten dula etorkizunari begira, ez? Nik uste dugu etorkizunean ere, herriak behar duela erabakiak hartu, ez bakarrik independentziaren inguruan bai ero ez, baizik eta bere bizitza ekonomiko, sozial eta kulturalen inguruan ere bai. Demokrazia azkenean, batzuk esaten baldin badut ere legearen errespetoa dela, guretzat demokrazia da herriak erabakitzen duen errespetatzea. Eta beraz, gaur halako ariketa bat egiten dugu eta jendea animatzen dugu, baiezkoan ero ezezkoan egon parte hartzera. Gaur, egun handia da, Euskal Herritar askok eta askok, gure etorkizunari buruzko iritzia emango dugulako, eta nik ez dakar sekreturik, nik estado independente baten aldeko bozkara. Pues porque tenemos derecho a participar, a opinar y a decidir nuestro futuro. Así de simple. Bueno, gure Euskadi izateko, eskan gure izateko. Azkenean, pentsatzen dugu guk gure eskubidea da eta guk hartu behar dugu gure bidea. Hoi da, lanok artean erabakitzea. Beharrezko dalako boto jakitzea herrixan daukaten gogoa edo hori, Ezkertiarra naizelako eta independentziaren alde jokatzen dudalako. Bueno, nik uste gure eskubidea lako eta hori bino bastante gehiago merezi dugu eta bada ordua bakotxe pauso bat emateko, ezta? Buskatu inaz, uste oso garrantzitsua dela behintzat aukeri aukitzia boskatzeko referenduma egoteko eta naiz eta baietz edo esetzi irtetzia, nik uste dut herritarron gure aukera eta eskubidea dela boskatzia eta hori da garrantzitsua, naiz eta esetzi irtetzia eskubidea aukitzia. Ni bakizu, gentxiko jatula ez da eskubidea. Zuri bai hemen, zuri. Bai. Sobriak kontuan. Ez ditzik nire. Hola, dena tranqui, botoak trantakara. Zuek ondo, zuek bai. Zauden deitxuta, 9.552 lagun eta boskatzera jundia gaur 2.113.
Hor daude sartuta boto horreratu eta posta bidezkoa bai. 100-tara pasauta datu hori 122,2. Bueno, niretzat eguna izan da oso positiboa. Ez naiz egon momentu baten bez zenbakien zain, ja, gaurko eguna hasi baino lehen nire perspektiba beteta zeudela. Hau da, guzti horretan hasi ginean geundenak egonda eta deialdi zain da gero jaso inoan emaitza ikusita eta denbora guzti honetan jendeak egin dabelan guztia ikusita elkarlan ez, izen da 10ko bat. Niretako hori berez ja da 10ko bat, gaurko eguna. Eta, bueno, beste alde batetik emaitzak ere iruditzen jata oso nahi ala, sinadura batu gino zen 1802. Eta bozkatzera joan gaia hori baino jende gehiago, beraz? Zoragarri.